Lehen aldikotz entzun duzu zure aita, sekulan aipatu ez dauzun bere biziko gertakari bat kanpoko bati kondatzen. Naiz galen berri eduki dudan, telebistan eta prentsan, nik 3 urte soilik nituen, hori gertatu zen fetxan, bulego aurrean dama blonda zai, ta izan zinen joateko gai, harrapaturik sorpresan. Hori guztia aritzearren eskubideen defentsan, baina espainolak lurrarrotzetan talare beti lainezan. Etxekoa naiz aita atik, isilik zeunden, baina zergatik ezote zenidan esan, gehiago sufritu ez nezan. Gaur arte izan duzu nahikoa, talentu eta talante, izkutatzeko gertatu zena, ulertzen dut baldin baite, kanpoko bati zabiltz kontatzen, zure ustetan zuzen jokatzen, ordea egin dit kalte. Naiz omenaldi ta alakotan, egona naizen gaur arte, historia hori beti ikusi dut, gure etxetik aparte. Eta aitatxo, gauzak zer diren, orain artean nik ez nekien, zu ere aitatxo maite, zinela historian parte. Oraindik ere aitzen alduzu, tiro haien melodia, zer sentitzen da ikuskatzean, Amedoren parodia, nolatan gorde duzu guztia, zure beldurra ta angustia, zapaltzeko hilobia. Beldurra alzen garai hartako eguneroko ogia,
galek deus ez du alzuen zure, aixia edo jobia. Kontzientziak naiz hartu kargu, hemen bakoitzak kontatu behar du, gaizkia eta ongia, horixe da memoria. Hortxe, Sustrai Kolinarentzat txaloak, kartutxo hori geztu gorde, abezpada eta 3 bertso ondo osatuak, zine. Bai, saioa bera bezala ni uste